Guk argita garbi izan behar dugu gastu publikoa eta soziala inbertzio bezala ulertzen ditugula. Ez dira gastuak. Eta zalantza barik, etorkizunera begirako oinarriak ditugu, eta zentzu horretan, hor daude, esaterako osasuna eta hezkuntza, eta baita ere gizarte politikak. Eta behar beharrezkoak da, inbertzio handiak egitea, etorkizunera begira, estatu sozial hori, gure herriaren gizarte eredu sozial hori garatzen joateko. Eta are gehiago, orain urgentziaz, neurri batzuk hartzea aurrekontuetan, murrizketen ondorioz, herritarrek bizi dituzten egoeraren aurrean. Zertaz ari gara hitz egiten, adibidez, diru sarrerak bermatzeko errentak, edo gobernuak Madriletik ezarri dituen dependentziaren legearen murrizketen inguruan, horrei aurre egiteko, neurriak jasotzea aurrekontuetan.